Behialako edangi edo bibeta izugarri haietan gurutzatzen eta mintzatzen genituen, asko plantzatzen ziren 20 urte beranduago. Gauez, utz zeuden bide egietan jazartzen zitzaizkigun, saltoki prekarioen itzalpean edo zer saltzen, udamineko euli beltzen zurrungalagun. Politikariek, gureek barne, atze delakoa azken modan ahoskatuz, herriarentzat jagoitik garapen globala eta globalizatearen premia proposatzen zuten. Petit force azetzen segituz biztan dena, bideak zuzentzen, bihurguneak ezabatzen, seinale elebidunak orokortzen eta diru laguntzak banatzen. Demagun, esnea gazna zezaketen nekazariei. Euskal gizarteko sektore gehienak horrela hitz egiten genuen oingoitik, biltzen ziren batasunik leunenean, lanerako eta prentzan agertzeko. Nahi duzue kultura diruzta dezagun? Bai, iardezten genien. Ordu daba, petrolioaren prezioa apalaraziko dugu ondorioz. Ontza da, erranen diogu. Salmenta mahai ekistatu batean, gaznaren perfekzioaren miresteko suertea noizbait agitzen baldin batzitzaigun, gaitzesten genuen aitzineko kolonialismoaren apaindurak, ekonomiak, politikak eta inkerketa zientifikoaren aitzakiak josten zituela argi zen. Erakundeek eta instituzioek ordaindu txargide misio parrasta bat pasatu zen gure lurretarik. Hizkuntza zakar eta handika panteena zeukan kultura horrekin zerazma aztertzeko. Zaharretan zaharrenak elkarrizketatzen zituzten, eguneroko kultur ekoizleak, erabakitzaileak eta kudeatzaileak. Euskal kulturaren ardatza laborantza da, zioten guztiek hau batez, partikulazki hartzantza. Avec la longue base qui lui confère une certaine authenticité, si ce n'est une authenticité certaine.